Ahora en buenas tardes. Eh, good afternoon, eh, bonsoir. Bueno, no. Hemen elkartzen gaitu, gai berezi batek, gai oso garrantzitsu batek elkartzen gaitu. Espero dut jende asko, egongo dela, streaming bidez, e, saioa jarraitzen ze, benetan, iruditzen gaur egongo gai nagusietako bat dela, eta baita torkizunuan ere. Hau da, emakumeek ze, botere egiazkoa duten, Europako politikan eta politikan noroar ze hemen dugu hiru ordezkari ditugu hiru politikari politika egiten dutenak arlo desberdinetan lurralde arlo desberdinetan eh politika egiten e, ari den amaitze jaure gizar dugu gurekin Bakioko alkartesa bestetik e, e, Estadu estatu Espainiaren estatu mailan Espainia mailan e, diputatuen kongresuan e, Bizketik e, diputadua den Rosa Martínez dugu gurekin, eta irugarren mailan, eh, askotan azten duguna, Europa Maila, hain zuzen ere, edo beto esan, Europar Batasunaren mailan, Europar Parlamentuan, eh, kide dugu eh, izaskun eh, Bilbao. Aurretik, euskolegi biltzarreko, eh, presidente dolendakari eh, izan zena. El tema, como digo, es muy importante. Y de... Bezela, gai garrantzitsua da. Eta gaur, kotasuna ondia du, segia esko botera zari gara hemen hau da. Benetan oso ondo asmatu dute antolatzaileek, irugarren elkarrezketa huetan, e, egiazko boterea itza erabiltzea. Ze botere gogoraz hitz egiten da, hitz egiten da botere leunaz, e, azepzio edo kontzeptu desberdinak daude boteraren barruan. Esaten da, nola bait, e, egia erabakiak leku zaldatuta daudela, desplazatu egiten direla, beraz, e, botere gogorra egongo litzateke ia gizonezkoen eskuetan, hau da, finantzat ekonomia eta emakumeak esartuz doazen neurrian botere politikoaren barruan, botere politiko hori diluitzen ari da, edo alterantziz izango da. Hau da, botere politikoa ahultzeak ateak iriki dizkie hau, emakumei pixkanaka parte hartu alizateko. Bueno, gai hau jarriko dut mai gainean, baina bueno, neri ez dago kititz egitea eta protagonismoa baizik eta hemen ditugun hiru gonbidatuei, eh, hiru islariei. Eh. Eh, izaskun eh, Bilbauri. Izaskun Bilbao eh zertxo esango dut e, eh, berari buruz ez lizentziada en derecho licenciatura da zuzenbidean Deustuko Unibertsitatea. Laro gita mazazpiti, laro barne, saileko zuzunari izan zen, eta gero kargo bera izan zuen kultura. Zinegotzia izan zen, bermeoko udaletxean, eta kontu hartzailetza ere bada. E, Kortezubiko udaletxean, alderdi nazionalistako e, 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 diputatua da, eta lehendik ere izan zen, eskolo gilz, biltzarrean, laro gita aurrera, eta baita ere, lege biltzarreko presidentea izan zen bera izan zen lehen umakumea, presidente izan zen alege biltzarrean. Eta, 2000 batzeko e, e autagai izan zen, eta baita ere, Europako Parlamentuko kide izan zen, aldere demokrataren bitartzen, eta 2000 bederatzetek aurra, eurodiputatua da, Europako lege biltzarrean. Aurrera. Arratzalde guztioi, eta... Buena esker gonbidapenagatik jardunaldi honetan parte hartzeko eta eskerrik asko etorritako guzti gurekin e, ba, tartetzu honetan egoteagatik eta azken baten uste dut e, oso interesgarri izango dela bigarren ordua zuen ba, galderak eta hemen sortuko den ez tabai da ba, azken baten guztion artean e, partakatzeko. Bueno, e, zuzenean joango naiz gaurko gaiaren e, galderari ez eta galdera izan da hau hemen agertzen dena. Tienen las mujeres poder real en la política. Dute egiazko boterea. Das, eh, e, ingo dut, eta Europan zer gertatzen dan e, eh, ba, adierazi edo agertuko, de, agertuko da eh, nire itzaldian. Eh, bueno, la pregunta esta respondo... Galdera erantzun da dago lehen irudi batekin, hemen jarri dudan irudi honekin, hau da, bat duela bi egun argitaratu zena Europako batzordeak argitaratua Europako batasuna bi garren bosgarren urtean hor agertzen dira hogei eta bost ekintza liburuaren barruan hoietako batean ez da e, berdintasuna agertzen gain nagusi gisa bi garren urtean eta gainera kontutan hartuz bi an <tusurra> malauan izan zela lehen indarkeria genero indarkeriaren inkesta benetan e, zifra ikaragarek Europak mailean baina ez da ulertu alare garrantzitsua zenik e, hemen nabarmentzeko da jartzea. Gainera garrantzitsua da horri hau ze emakumeren lehen irudia da lehenengoa mogelini Andrea, goi mailako ordezkarian bera, baina importante da fijatzea baita ere argazkien tamainuan eta seposizioetan daude. Ezin da ia berizi emakume bat hemen Europako batzordearen 2000 boskarren urtean, baina zein izan da irudien bilaka era eta irudiek erakusten dute ze posizio duten emakumeek 1000 bosteunda berrogeita mazazpi garen urtetik erromako atratatutik aurrera 1000 batzirundarietan berrogeita mazazpian itun asinietu zen gizonezkoak dira. Eta horren ikusten dugu diktadura e, irudi frankistak erakusten dituena. Mila bat zion dara horretan mazazpian, Amsterdameko itunarekin, hasi ginen emakon bere bat ikusten. Baina ez dira asko bereizten izten. Eta hemen genuen esko jaularitza bat, non emakumeen ordezkaritza oso txikia zen. Baina ze gertatu zen 2000 zazpian. 2000 zazpian Lisboako itunarekin ikusten da irudi guztiz maskulinoan eta iru irudi daude gorri, hauek dira hiru emakume, hau da oso ordezkaritza eskaxarekin. Irudi hau jarri nahi izan dut, ze erakusten du Eusko Jaurlaritzaren irudia 2000 zazpian. Hau da, irudi honetan paritatea dago, baina hau da, lege baten ondorioa 2000 bostean, uler, onartu zen lege baten ondorioa, Eusko Gilegiltzarean, hau da, ezarri egiten zuena, gobernu paritario bat izan bertzela. Europako batzordera baldin bagoaz, ikusten dugu zerbait antzekoa. Hogeita sortzi komisario daude, eta soilik bederatzi komisario emakume daude. Beraz, desoreka, Europako batzordean esan dezakegu handia dela. Eta gero gainera hemen gauza bat azpen baratu nahi dut. Hemen jarri dut albiste bat, ze Junkerrek, Europako batzordea eratu nahi izan zuenean eta eskatu zuenean izendapen proposamenak egitea estatu bakoitzari, estatu bakoitzak kant, auta bate e, proposatu behar du eskatu zuten alegi matekiteko eta emakumeak proposatzeko, baina Ezinezkoa ezkoa omen zen, ez ez zute ez zen emakume proposatzen, eta horrelako e, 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 e agertu ziren, hau emakumeak bideatzen dira, batzordenako hau da mogerini, italiarrak aurkeztu zuen, eta e, gainerako estatuek atuek ez es, ez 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 zaigu, egokia iruditzen, eta italiak esan zuen, ez ez, guk nahi dugu, gure autagaia emakumea izatea, komisarioa izatea baina e, aurrekari ikaragarriak izan zituen beraz estatuek ezin ez dute proposatu nahi izan emakumeak ordezkariak Europako batzorrean izateko e, Europako kontseilura baldin hor daude estatukideak presidenteak hor aurkitzen dugu irudi bera beraz e, hogeita sortzi artean zazpi emakumeak dira. Beraz, oraindik ere, desoreka batekin jarraitzen dugu. Irudietan ikusten dugu oso iruditxarra ze emakumeak ez gaudeia. Gero, begiratu dezakun ze gertatzen den munduan. Eta irudia honetan galituko naiz. E, munduan, Europan, ez gara euneko amarrera iristen. Ez, munduan zenba presidente daude. Hemen sortzi emakume presidente bakarri daude munduan. Aidatik zazpi, Europako ba, bat, eh, Europakoak dira eta bestean Norbegia eta Kosobokoak. Baina atzo aztertu nuen zeintzuk ziren gainerako eh, munduan zeintzuk ziren presidenteak eta aurkitu nituen Jamaika, Trinidad Tobago, Bangladesh, hau da herrialde txiki hoe guztiak hoiek denek dituzte presidentea emakumeak. Baina munduan 18 bakarrik eta beste gauza bat ere esango dizuet. Eh? Presidente guztiei ibegiratu ezkero, hoietatik e. lauri deitzen zitzaien burdinazko emakumeak eta presidente zara iritsi ziren, beste gauza batzuk ginen ondoren e, titulu hori zutelako joetako lauk eta joetako bi iritsi ziren oerentzia ze Bangladeseko beraita eta hiltzutelako, herri aldea sortu zuelako, presidentea atentatu batean hiltzuten beraita, eta eta bera ma, eta bera presidentetza iritsi zen eta egokorean gauza bera presidentea dago aitaren ordez dagoelako beraz en, di, zifrau izateaz gainera zer nolako zifrak dire, beraz desberdintasuna ordezkaritzan mundu mailan. Baina esan beharra dago, berdintasunaren printzipioa hau da, Europar Batzordearen prinsipio fundazionala, erromako itunean eta mila behar da berroita mazazpian, jadanik berdintasuna agertzen zen erreferentzia espresu gisa. Erromako itunean, esan beharra dago, esan egiten zen, berdintasun egon bertzuela gizon eta emakumeen artean enpleguan eta baita ere aipatzen zen, ez zirela eguneroko bizitzan emakumeak diskriminatu behar, baita ere berdintasun bat egon bertzela ordain sari eta soldatetan emakumeak eta artean eta sustatukin bertzea lana eta emakumeen baldintzak. Baina ez sentiberatasun berezia izan dutelako. ez hori gertatu zen, gizonezkoa gerrara joan zirelako, eta eskulana batez ere emakumena zelako, enpresa industrial europarretan. Eta zer gertatzen zen, hau da, eskulan femeninoa zuten herrialdetan, gutxiago ordaintzen zen ezkero, batzuk hasi protestatzen, haizu. Oie gubaino lehiakorragoak dira, emakume gutxiago horrentzen zailelako. Beraz, berdin kopratu behar dute. Beraz, ez zen sentibratasun gai bat, baizik eta gai ekonomiko bat izan zen, eta horregatik hasi ziren olaitz egiten Amsterdagounenean, erurgeita maz mazazpigarren urtean lehen aldiz agertu zen berdintasuna eskubide gisa, eta zerbait zeharkako gisa, politika guztietan eta esan zen direktkatua zegoa diskriminazioa. Lisboako itunean, 2016aren urtean, aurkitu genuen urrats bat gehiago eman zela aurrera bidean Europako batzordeak, bazituen eskumen berriak, non egotzi egite zitzaion, erantzunkizuna Europako mailaen berdintasun politika sustatzeko eta gero gainera, e, jendeak borroka egin behar du diskriminazioaren kontra herri alde Europar guztietan. Hau da, berdintasuna, samar da gainera, oinarrezko e, eskubideen kartan agertzen dela, eta izan beharko luke loteslea estatukide guztientzat. Beraz, panorama honekin, ze egin da Europa mailan, ze arautu da Europa mailan. Bueno, basan beharra dago, 2000 mairu urter arte, hemen ama da, baina nire akatsa da. Hemen sortzi zuzentara hau onartu dira, eta hainbat gau arautu dira, hau da, matasuna, gizarte segurantza, ordaintzariak, eta azkenak, aipatu tunaitu denak, hau da, Europako babes ordena, e, indarkeria sufritzen duten emakumeen alde, eta zuzentara hua e, biktimak babesteko, hau da, delituen bai biktimak diren emakumeak ere izango liateke hauen jasotzaileak esan behar dut, denbora honetan zehar batzordeak ere hainbat estrategia onartu dituela lehenengo izan zen 2006, 2010, urrengoa 2010, 2010, eta 2010, 2010, estrategian helburu nagusiak hau ekziren. Independentzia ekonomikoa bultzatzea emakumen arloan baita ere berdintasun eh, as, soldatetan, baita ere hobetzea emakumeen posizioa. Erantzukizun postu guztietan, ekonomia mailan, finantza mailan, eh, genero biolentzia desagraraztea eta berdintasuna sartzea Europako batasuneko kanpoko akintzen. Hau da, ekipoak joaten direnean kanpora eta harremanak eta akordua du dena irugarren herrialdekin, sartu egin behar da berdintasunaren gaia, e, gai importantea bai da, enbalio Europar Hau da, lehen aldiz, bereziki aipatu egiten dena, gizonezkoek izan behar duten papera berdintasuna egitzeko, eta aipatu egiten da, e, lan egin behar dela estereotipoak aldatzeko. Como se ha desarrollado nola landu da 2000-2005 programa hau? Bueno, esan beharra dago, ez dela oso positiboa izan, ze gai bat gertatu da batez ere bakarrik berrogeita malau puntu lortu ditugu egun artean Europar Berdintasun Indizearen barruan, Europako Berdintasun Institutuak indize bat e, landuzuen jakiteko zuen jaketeko zenbat berdintasun zegoen Europan herri alde guztietan eta bakarri lortu ditugu berroita malau puntu. Egun hau da gain ditu egin dugu, baina justu justu hau da genero indarkeria oraindik ere pendiente dagoen gaia da. Eta horregatik lehen aipatu dut, azterlan hori lehen aldiz egintzena. Azterlan bat inkesta bidez egina, Europa Komako mei egindako inkesta batean, eta esan beharra dago, zifra asko daudela, baina zifra ikaragarri bat balin badago. Iru emakume bat batetik batek indarkeria sexuala edo fisikoa sufretu du Europar batasunean. Hau da, amairu milioi emakumek Europan sufritu dute indarkeria fisikorik eta iru emakumek iru milioi emakumek seksu indarkeria. Beraz, benetan kezkatzeko moduko zifrak dira. Eta denon gobernu guztien ereak erabakiak hartzeko modukoak. Gainera esan beharra dago, ez dugula... Haun ditu, mujeres... emakumeen enpleguan ez dugula ere gehi, ez ditu, ze e, euneko irurogeita amabida gizonezkoen enpleagarritasuna, emakumeena euneko irurogeita bi, emakumeek oraindik ere gutxiago irabazten dute, gizonak baino, barkatu. Las mujeres Europa seguimos cobrando emakumeak Europan gizonak baino gutxiago kobratzen dugu ja 16 puntu gutxi 16 gutxiago emakumeen posizioa zuzendaritza postuetan oraindik ere uneko bostekoa da eta administrazio kontseiluetan uneko 16 gutxi gora bera eta soldatetan dagoen aldea ere ema komunikabideen mezuetako eguneko hogeita lauk, bakarik aipatzen dituzte emakumeak. Beraz, desagertuta gaude ere bai, komunikazioetan, komunikabideetan, grafiko honetan. Ez duzu e, ikusiko, baina mila bat zirundara hogeita -200, masitik aurrera, emakume ordezkaritza Europako Parlamentuan haundituz joan da, bi urte egon dira bi mila mila batzen ergoita masaira ergoita mas haunditze gehiago gertatu zen, baina azken urte eta emakume diputatuen presentzia gero eta normalagoa izan da ez da inbeste haunditu baita ere esan hemen badaudela zifra batzuk bueno, ez dira, ikusten ze txikia da, baina Malta, Finlandiak eta Irlandak dituzte emakume gehiago Europako Parlamentuan beste baino Estonia, Austria eta Letoniak kide kopur bera dute, emakumeta gizon eta gainerako herri aldetan gizonezkoak daute gehiago emakumeak baino baina hemen, aipagarriena da, behar bada beste analisi bat eskatuko lukena, da... Estatu guztiek dituzte emakume gehiago Europako Parlamentuan, Parlamentu Nazional eta baina zergatik, baina interesgarria izango lezateke aztertzea zergatik gertatzen den hori. Gainera, esan, Europako Parlamentuan oraindik ere erabakitzeko organoetan, desoreka dago, hemen ikusten dugu presidentetzan, ditugu sei emakume, ikusten da hemen argazki hau, baina sortzi gizon daudeta presidentea ere gizonezkoa da eta presidenten konferentzian, hiru emakume besterik ez daude, eta emakumeek ordezkaritza handiagoa nun dugu, ba maila handiko talde batean sortu egin dena hain zuzen ere berrentasunaren alde lan egiteko postu hoietan beti emakume gehiago daude zergatik ba hor benetan e, dugulako guk sentiberatasun handiagoa eta hor ulertzen dugulako guk egin behar dugula benetan aurrera iru presidenta bakarrik daude parlamentuko taldeetan eta gainera e, talde gutxiengoen ordezkariak dira, talde gehiengoen taldeak ez dute ordezkaritza femeninorik hau da presidente gisa. Hau, e... Estos... emakume hauek dira batzordetan dauden e, e, presidenteak. Ama iru batzordeak daude, egizonezko burutunak burudutunak eta amar emakume burudutunak baina horrek ez du ere esanaen ere ikuspegitik hau ia berdina denik. Ze, zenbakiak ematen du baneko berdina direla, baina ze batzordetan dira buru ba, berdintasunean, giza bideetan, eskabideko batzordetan, kultura eta ezkuntzan, hau da, emakumeak berriz ere, Ze batzorretan gaude, ba, ba, ema, zaintzen arloko batzorretan. Hemen daude zifrak eta eskemak, hemen aztertu egiten dut zein den emakumen ordezkaritza, eta gizonen ordezkaritza funtzionarioen erantzun gizon postuetan, ez zaitu uste zemak egileago aspertuko. Baina zifrak antzekoak dira, hau da, maila altuetan, funtzionariotzako maila altuetan, ia gehienak, e, ia gehienak izonezkoak dira. Euneko gehieta, bos bakarrik emakumeak dira. Naiz eta maila horizontalean emakume gehiago egon. Eta honekin, bueno, ematen du dana negatiboa dela, dena ere hori ez hola. Ze, urte hauetan guztietan, gutxienez, Europa mailan egin dugu zerbait. Hau da, gutxienez, sei ekarpen e, izan ditugu Europako estatuen aldetekan, hau da, estatu guztiek kontzientzia dute gutxi egon batzuk bermatu berdirela direla berdintasunean. Eta baita ere behartuta daudela estatistika komun batzuk egiteko, horren dira ez dira nahikoak, baina konparazioak egiteko informazio motaberarekin eta estatistika motaberarekin. Baita ere araudi bat finkatu behar da. Baina horrek ez du esan nahi eskualde edo herrialde batek ezin duela Europa esaten duten, duten horretik Ago, joan. Hau da, berdintasuna landu daiteke nahi dugun guztia eta exigitu Europako herrialde guztiei lan egin dezatela minimoietan. Gainera, e, jardun bide egokiak, praktika egokiak ezagutu ditzakegu eta horrela betuz joan. Eta baita ere, ez da baita publiko etengabea bultzatu erakundeetan e, pendiente dagoen gai honetan berdintasunean eta baita ere kontzeptuen homologazioa. Hau da, mundu guztiak ez du indarkeria eta berdintasuna eta diskriminazioa berdin ulertzen. Beraz, eh, Europako arautegi honetan aurrera egiteak eh, uzten digun, hizkuntza komun bati buruz egiten, baina oraindik ere asko dago egiteko. Nola egin dezakegu aurrera? ba, bueno, egin behar dugu aurrera plan berriekin, helburu berriekin, eta neurtzen diren planekin. Ebaluazio publikoak egin behar dira alegia. Hor, naiko dezepzio gaude Europako batzordearekin, zekuk espero genuen e, eh, maitza honekin, 2008-2008, Amar, planaren ondoren, espero genuen, bi mila Europako batzordea planteatu egingo, zizuela programa berri bat, bi mila hogeirako. Ez da horrela izan, ba, baina parlamentuan oraindik ere erreklamatu egiten dugu komisari hori egiteko. Ze beharrezkoa da gai hauek lantzea. Beraz, aurrera egin behar dugu planetan, aurrera egin behar dugu lege arloa non ezarri egin behar diren kuotak emakumeak erabakitzeko tekietan egoteko baita ere gutxiengo batzuk sortu behar ditugu kalitate zerbitzuak e, eskaintzeko zaintza zerbitzuak eskaintzeko adineko entzat eta horrentzat ze emakumeak gara oraindik ere lan hori egiten dugunak Europa mailan eta gero Estambuleko hitzarmena sinatu behar da. Hau da Istanbuleko itzarmenak behartu egiten ditu sinatu duten estatuak emakumen kontrako indarkeria delitu gisa sartzea arautegietan eta horrela behartuta daude harreta zerbitzu espezializatuak eskaintzeko e, indarkeria sufritu duten emakume guztien. esan gainera orain arte Amabi herrialde daude sinatu eta berretxi dutenak. Eta komisarioaren babesarekin espero dezagun gainerako herrialdek ere sinatzi sinatu egingo dutela urte honetan aurrera egin behar dugu beraz, estereotipoa gainditzek orduan, oraindik ere estereotipo ugari ditugu, baina oraindik ez dugu horren kontzientziarik, beraz, insistitu egin behar dugu, kuota instituzionalizat, postuetan, baina baita ere alderdi politikoetako kuotetan hemen aplikatzen ari dira 2000 bosetik aurrera horregatik handitugu beste maitza batzuk, eta gainera arreta berezia eman behar emakumei, Emakumen diskriminazio bikoitzari, gutxiengoari, imigrazioari, eta ez gaitasunak dituzten emakumei. Zer egin behar dugu eta zer eman nahi dut nik nire lanarekin Europako lege biltzarrean. Bueno, ba, aldaketa bat butzatu behar dugun, erroteko aldaketa bat diskurtsoan e, mundu guztiak, jakintzaten ematen du, berdintasuna, betekizun legala dela, betekizun morala, eta baita ere, esku, oinarrezko eskubideen defensa ere badela, baina gainera, hasi behar dugu hitz egiten, aipatzen lan egin behar dugula berdintasunean inbertsio gisa. Une honetan, unibertsiateko titulazioen eguneko irurogeiak titulatuak emakumeak dira, baina talentu hori dena ez dago zifra huetan. eta ez dago inon izlatua, talentu galtzea da, eta denok egin dugun unibertsio bat galtzea da, eta baita ere, e, asko galtzen da, erakundetan asko eman dezaketelako emakumeak, beraz, esan behar da, berdintasuna abantela kompetitiboa dela, Europaren tzat, baita ere, enpresen tzat, ekonomiko arlantze, txostenek etengabe esaten dute, eta beraz, hitz egin behar dugu, Europa lehiak izan behar dela, eta hori lortu daiteke, berdintasunare gauzatuz, gainera, berdintasuna erantzutizun personala ere bada. Uste dugu, pertsonala eta e, berdintasunaren aldeko lana ez da bakarrik etorriko gutako bakoitzak ez bali badugu jarrera positibo bat berdintasunaren arloan eta batzuetan estereotipo hoiek hain sartuta ditugu ez garela konturatzen barruan ditugula askotan zenbaitetan hitzaldi batzuk ematen ditudanean ba batzokietan pixka bat provokatzeko, honi buruz hitz egiten duguna, eta mundu guztiak zitu dunean bai, ados gaude, batez ere emakumeak, nik aldera bat egiten diet pixka bat provokatzeko. Denak ados gaude ez, bai, beraz, boteratu behar dugu, egon behar dugu, berdinak izan nahi dugu, bueno, orain, honen suposa dezagun, zuen semeak eh, bikotekide emakume bat duela, eta zuen semearen etxeazoaz, eta zuen erraia eda sofar periodikoa irakurtzen. Eta zer bat hartzen eta zuen semea e, lixatzen. Zer pentsatuko zen Ai, ahi nire semea gaixua. Ba, ze gertatzen da, ia euneko, eunean parra egiten dutela, amakume guztiak, ba, hori ere bada diskriminazioa. Eta hori da, berdintasunaren alde ez lan egitea. Beraz, e, hau da, gure, gure burua rebisatu behar dugu, jaketeko zer egiten dugun, bakoitzak egunero. Eta hori zaten dudanean hori ere esan nahi dut. Bueno, gero ere esan aldaketa errotiko beharrezko honetan hainbat ekimen egin ditugula alegindu gara diskurtsoa ausartzen Europako Parlamentuan eta hoen inigo ke bideoari matematiko ba ikusiko dugu ze formatutan lan egiten dugun Europako Legebiltzarrean eta pasako ditugun ikono guztiak ba bideoz beteta daude nire blogean daude interesa baldin ba, duzue inoiz pekiratzeko Man. Bueno, déjalo, déjalo, Íñigo. <laughs> bueno. Íñigo, bueno, norbetik interesa badu, dena nire bloguean dago, ez kezkatu. Beraz, implikazio maskulinoa ere bultzatu behar dugu. Gizonak eh, implikatu ditugu berdintasunaren eh, Ze, Berdintasuna Zer, gizonezkoen aldekoa ere bada. Eta ez dakiz gati, baina ez gara gai ikusten ez bakarrik utzi ze gizone egiten, ez dugu eskatu behar beti, txapeldunak izan daite zen, ze e, orein arte, e, erakutsi egin dioete e, liderra izaten, matxoa izaten, zure txean zuk irabaziko duzu soldata, eta orkitzen dituzte, e, biko tekide da esberdinak, eta azaldu ez diten rol batekin, eta datzen ez bat dute, ba bueno, arazoak izango dituzte, hori gizonak inplikatu behar dira, e, genero indarkeriaren aurkako e, egunean gure taldeko parlamentuko taldeko hitzaldi e, bat egin zuen esateko beharrezkoa dela gizonezkoen inplikazioa berdintasunaren alde eta ekimen desberdinak bultzatu zemen redi komisaria e, indarkerien aurka borroka egin behar dugula ez du beti ere gogoratu behar dugun zerbait da eta baita ere euskal esperientzia esplikatuz. niri asko e, balio izan dit parlamentuan e, 2005 ko bertintasun legea e, ze aitzindaria izan zen legea eta konzeptu asko eta plantea mendu berri asko ditu, gu parlamentuan ez da baiatu ditugun ekimen asko horretako erabili egin dut hemengo berdintasun legean eusko legebiltzarean onartutakoa zerbait aurreratua baita eta txertatu daiteke Europako e, e, lanean eta oso emaitza onak izan ditugu egia esan eta baita ere arantxa eraman genuen aurreko emakunde taldean egontzena arantxa eman dugu aditu gisa berdintasuneko institutora beraz e, euskadiren lana berdintasun arloan ba nahiko presente egonda Europan baita ere estereotipoen aurka borka egitea eta esan godizuet er, aurkeztu genuen ekimenetako bat izan zen voleibol jokatzen zuen, ondartzako voleibola jokatzen zuen talde bat, federazioak eskatzen zien bikiniekin joateko. Eta guri iruditzen zitza egun hori onarte dela. Zergatik ebako mi eskatzen zaila kirola bikiniarekin egitea. Ba, horren aurrean ere jokatu bar da, eta ekin menbatarkoztu bar e, genuen, eta federazioarekin, erremanak ezan genituen bera zaldarrikatu, motak guztietako er, eskubideak, eta hemen azken irudi jarri dut, hau da eskubideak e, aitortzea, eta hemen agertzen dira emakumeak neskak euskadikoen pakadorak hau da emakume hoiek sekula egon ez direnak e, egin diren arrantza erreformaetan e, Europa, u, e, Europa batasunean ara eraman genituen paketatzaileak eta horrela lortu genuen txostenean emakumei iburuz hitz egitea euskadiko emakumei buruz hitz egitea hainbeste egiten baitute emakumeak itsasoaren alde e, arrantzaren alde eta garrapen ekonomikoa ekartzen baitute emakumeak portutara eta inoiz ikusgai egon ez direnak beraz bisibilizatu zaien irudia bilieretan eta baita ere legeria. Eta azkenik irudia hojarriko dut ze baita ere erantzun egin behar dugu ikusten ditugun gauza guztien aurrean hau izan zen ekitaldi bat parlamentuak ospatu nahi zuena eta okurritu zitzaien pentsa panpin hauek danak jartzea esplana da nino bazate e, Bruselak e, Luxemburgoko plaza, bueno, santuten ospatu dezagun e, urte urrena, ez dakit ze gaizen, ze azki irudi hauekin. Eta noski ni nintzenean, esan nuen baina zer da, parlamentu bate jarri du. Danak gizonezkoen irudiak ziren.

ba, bere bat bila parlamentuko legibiltzarreko parlamentuari presidenteari esan ez zela. Erantzuna eritxizitegun barkamen eskatuz, burrengoan kontu zibiliko zirela eta leginduko zirela hori zuzen zen eta kontan hartu zere emakumeak eta horrako gauzak ere egun eroekin barritugun. Eta hanik honekin, bueno, gogo eta bultzatu nahi dut zuen artean ikusarazi zenba kostatzen duen baina, bueno, amaitu nahi dut mezu positibo batekin gaur asko zobeto gaudela, duela urte batzu baino. Eta espero dut, emendikan eh, bostu utera hobeto garela, eskerrik asko. Bueno, orain, eh, Rosa Martínezen etxanda da, lehen izan dudan bezala, eh, Diputatuen kongresuko, Espainiako diputatuen kongresuko diputatua da politika ekologista política ecologista y ecofeminista española ha sido ecologista ecofeminista da hezkuntza proiektuak eh, landu ditu onda arkeologikoa eta erankortasuna arantzadi barruan 2014ko azaroteko aurre ekuoko bozera mailea da eta Bizkaiko eh, Podemosetikan eh, zuten diputatu gisa Espainiako gorteetan A ver Eskerrik Leon, Arratsaldeon. Bueno, el título es muy sugerente. oso iradokitzailea da, ze kontutan hartu bar dugu, emakumeek egiazko boterea dugun edo ez, edo egiazko boterea erabiltzen dugun ere, ez da beti ere hiru presi, emakume presidente izaten direlako, edo ministroak daudelako, edo bizpairu alkate Andre aipagarri dutelako galdetu bat dugu, ea e, emakumeak garela planetako bizalen erdia. Ea boterea dugun, ea botere politikoa dugun, botere ekonomikoa. Eta baita ere boterea beste arlo publiko batzuetan, ze enpresa mundua, ekonomia mundua, ere komunikabide mundua bezalakoa da. Non, ia ez dauden zuzendari emakumeak egunkarietan, edo kultura munduan, edo zineman beraz ikusten dugun, politika, espazio publiko gisa, gune bat dela, non zailtasun handiak ditugun gu sartzeko. Eta sartzen, bale magare ere, ez gera lidergo postu, eta edo erabakiak hartzen diren tokioietan sartzen. Politika, ni hasiko nintzateke esaten politika oroar edo politika aktivista edo fun, ze, erantzun kizuna eta makumen botereak oso desberdina da, politika instituzionala zitzegin edo kailean egiten den politika zitzegin hau da, tokiko mugimenduak, elkarteak, hau zuetan, hau da, katekesi taldeak, ikastolak, ikastetxeak, amata aiten elkarteak, baita ere el komunitate kantoratzen taldeak, hori emakumeak oso presente daude. Eta normalean lidergoa dute zuzendariak dira, elkarteatako presidenteak dira, eta hor emakumeek beren botere espazioa aitortua dute. Eta mugimendu sozialetan bezala, antolatuetan kausa bat dutenean, mugimenduko ekologistetan, e, giza eskubiden aldeko mugimenduetan, etxe aldeko mugimenduetan, sortuz joan diren kolektibo guztietan emakumeak asko zere presenteago daude alderdi politikoetan baino eta asko zere e, aukera gehiago izaten dituzte zuzendariak izateko. Hori zergatik gertatzen da. Bueno, badira azterlan batzuk eta afrogatu da. Hau da, antolatzeko modu alde batetik. Egitura jerarkekoen ondoan, egitura vertikalen ondoan, beste askoz ere e, erakunde horizontalago egiten dugu gu erosoa gaude mugimendu ero horizontaletan non borroka egin behar den giroa askoz ere leiakorragoa den eta lankidetzarik ez dagoen eta garrantasunik ez dagoen eta beste bali batzuk nagusten ez diren tokietan emakumeok sentitzen ez gara hain gustora sentitzen parte hartzeko eta hainbat arrazoi direla medio alzatasun gehiago ditugu zuzendaritza postuak lortzeko hala ere politika instituzionalean, nik uste dut azken bi iru urtean emakumeok presentzia irabazi dugu, baina baita ere eragina dugu gero takelako. Niretzat mugarria izan dira azken udala hautezkundea. Hau da, estatuan egon ziren konfluentzia mugimendu goi non sortu ziren sujeto politiko berriak, botere instituzionala eskuratzeko, non elkartu egin ziren alderdi politikoak, baina baita ere mugimendu sozialak, pertsonak, banako pertsonak, hau da, E, prozesu hoie guztiak harreman berriak eman eta helburu berriak eman zituzenak ze lortu zuten gauza asko emakumei begira alde batetik Feminismoa sartzea programen barruan lehen aldiz historian ba zeuden programak politika feminista espresekin zergatik mugimendu feministak sartu zirelako prozesu hauetan konfluentzia zerrenda hauetan, parte hartze politiko hauetan, beren e, funtzionamendu arauen barruan zituzten, zerrenda paritarioak eta kremailerak. Beste e, aldarrikapen bat, alderdi politiko guztiak praktikan jartzen ditutena. Ze lortu dugu honekin. Lortu dugu? u aldaketa egon den uzaletxetan, zinegotziko puruetan, herritarren hautagaiek lortu duten emakumen presentzia asko zere handiago izan da. Beste zerrendetan baino eta hori bakarrik bi alkate emakume ditugu hiri nagusietan Bartzelonan eta Madrilen Manuela Carmen eta Adako lau aldatzen ari direnak politika egiteko modua. Aldatu egin dute lidergo modua, lidergo autoritarioa eta baite testosteronikoa utzi eta lidergo hartseginagoa, lankidetza, adeitasuna butzatu dute zubiak eraiki negoziazioa bultzatu. Eta ez bakarrik alako lauta Manula Carmena, baita ere Monika Ultra, eta beste hainbat emakume e, referentzia bihurtu direnak... beren herrietako tokiko politikan. Zer gertatu zen abenduko hauteskundetan, iritsi ginen hautezkunde horretara, eta alderdiek izan zuten berriz ere bize politikoko protagonismoa. Emaitza emakume bakar bat ere presidentetzako hautagaitza. Hau da, ez da baideak e, debateak egiten ziren beti gizonen kontuak ziren horre emakumeak beti ere kanpoan gelditzen gara zergatik alderdi politikoak dira oraindik ere gizonen espazioa naiz eta ejecutibo paritarioak egon horietako batzuetan naiz eta emakume bozera mailak eman egon eta bar arpegia emateko orduan, bisibilizatzeko orduan erabakiak hartzeko orduan erreferenteak izateko orduan programa batean, ideologia batean beti gizon aukeratzen dira Hau zergatik da. Hori da galdera hondia, Zergatik emakume baliozkoak egonik kudeak eta organoetan. Zergatik kostatzen da hainbeste liderrak izatea eta emakumeak izatea aurpegi e, ikusgaia. Eta zergatik ez emakume bat presidenten. Juan gaitezen orain kongresura eta gogorakarreko dizuet inbestidura saioa. Inbestidura saioan parte hartu zuten amazazpi bozera mailek. Bakarrik hiru emakumek hitz egin zuten. Hiru emakume bakarrik dira bozera maileak beren talde parlamentarioetan. Eztabaidak amabi ordu terdi irauntzuen. Emakumek ordu erdi besterik etuten hitz egin, euneko lau bakarrik. Nik uste dut, naiz eta esan, eun da berrogei emakume diputatu dira, ia ja, erdiak diputatu dira, baina ez du balio, orain dik ere, bigarre mailako diputatuak dira emakumeak, ez dira ikusten, eta bete lan egiten dute. Eta hori dena lege bat dugulako, paritario izatea berratzen duena, baina ez zerrenak kremaliera. Hau da, ni baldin badukat zerren da e, bat, baina ama bostetik anbera azten baldin bada, orduan emakumeak hautatuak izateko aukera asko gesten da. Eta hau ez hori bakarrik e, egiten duenean, eta esku hartzean, parte hartzean, baita ere batzorretan. Zein da batzorretako burua? Zeintzuk dira bozera maileakon batzorretan? ze nolakoak dira banak eta batzordetan. Eta pixka bat kopiatu egiten da Europako Parlamentuan gertatzen dena. Hau da, ze zaintzak batzordetan daude emakumeak ongizatea, osasuna, kultura, berdintasuna, hor gehienak emakumeak dira. Baina industria eta energiara jote mazera, edo ekonomiara jote mazera, gehienak gizonezkoak dira. Adineko gizonak, orbatazunak, profil politiko oso definitu batekin. Eta hor dago boterea, hor eh, e, horre egiten da, e, zuzentzen da politika ekonomikoa, beste politika mota bat ekartzen duena. Eta espazioiek tradizioz maskulinoa, e, tradizioz lehiak korrak eta exigentzia handia dutenak, eta borroka asko eskatzen dutenak gotera lortzeko hor sartu behar dugu emakumeak. Erakundetan gauden emakumeak, eraldatua eraldatzeko politika horiek gero ondorioa baitute berdintasun politiketan, osasunean, ezkuntzan, inbertsioetan eta horrek ere gero eragina du gure berdintasun politiketan. Beraz, oso adierazgarria da, kongresuan eta nik ikusi dut ere bai, ze bueno, berbada berriena izelako, behar bada talde parlamentario berri batean nagoelako, ikusten dut horabateko kondestendentzia, bueno, adineko gizonak, denborra dara matenak, e, legaldi bat edo bi, egiteko moduan ba, keinuekin, begiekin, nola okutzen zaituzten, nola begiratzen zaituzten, nola egiten dizuten, nola seatzen diren zu, beste, eta nola begiratzen zaituzte, goiti bera, daramazun erroparen arabera. Hori kafetegi baten gertatzen ere bai, enpresan eta kongresuan. Hori da, espazio matxista badelako eta horrendik ere, diputatu, diputados delako, hau da, kongresua ere, ez dago beste profil bat hartzeko prest, eta ez dago prest ere kongresua e, politika, modu berean egin nahi ez dugun emakumeak hartzeko prest ez dago, gu, eta maskulinoa baita politika egiteko modua, hau da, emakumeak eta gizonak, Ezi egin gaituzte, modu desberdinean, beraz, balioak ditugu, eh, empatia, kolaborazioa, emakumean zaintza, gu ez gira horrela eh, jaio, ze horrela ez gaituzte, eta emakume rol guztiak ipuñetan ikusi ditugunak, telebistan, telesalietan, saioaetan, eh, gizarteak saritzen duena hori da. Zer saritzen ditu gizonen gan, izatea, ausartak izatea, erabaki handikoak izatean, beraz, rol horiek politikara trasladatzen dira. Eta politikan altuen iristen diren emakumeak dira, oso gustura sentitzen direnak politika egiteko modu honetan Margaret Thatcher, Angela Merkel, hau da burdinazko da makizaskun eneka duena, hau da emakume horiek ez dute aldatu behar bere harremanak izateko modu naturala, hau da, hau da kulturalki onartuta dagoen politika egiteko modua ez dut aldatu behar eta oso gustura sentitzen dira espazio maskulino horretan amaitzeko bi ideiei buruz gogo eta egin nahi dut Amelia Balkarzel filosofo feministak jasotzen duena politika para mujeres jale buru bat duena eta hain zuzen botere eta emakumeen funtsa jasotzen duena bat da esaten duena emakumeak boterea dugunean ez dugula erabateko investidurarekin erabiltzen hau da. Gu iristen gara boterera normalan gizu eskutik eta kontuak eman behar gizon hori hau da. ministrazarenean da presidente batek izendatu zaitu denean beraz zure botere, arloa beti gizonaren babesa behar duela ematen du. Eta alderdi baten barruan gauza behar gertatzen da. Ez badira demokratikoki hautatutako organoak normalean, bai, nagusia guxia alderdiko presidenteak esaten du zuk zer postu izango duzun partiduan alderdian bera, zuk ez duzu zilegia den botere bat horregatik da importantea hauteskunde primarioak eta hauteskunde demokratikoak egitea emakume bat iristen da postu batera demokratikoki beraz badu bere zilegitasun propioa eta ez gizon baten eskutik datorrelako baina kontuz naiz eta zilegitasun hori izan emakume kosta egiten zaigu guk dugun botere hori errespetatzea zergatik ba oraindik ere ikusi egiten gaituztelako autoritarioak ez garen pertsona gisa. Hau da, gizartean ezartetan den rolak, ze modutan tratatzen gaituzten behi esfera publikora eritxi ondoren, gu ebaluatuz nola kontzilatzen dugun, ze modutan ditugun gure amatasun baimenak, ea modu batean jantzi bar dugun edo ez, hitz egiten dugun edo ez. Hau da, ebaluatu egiten digute gure alderdi pribatuan beraz, gure alderdi publikoago hori, ez gaituzte gure balioagatik e, e, baloratzen, ez gaituzte respetatzen, baizik eta uste dute iritsi garera bai, baina polita hori ez da zure tokia. Eta erabateko inbestidura ez duen botere hau hain begibistakoa da, adera, azalduko dut, adibide bat ikeren gomunean, kongresuan, bilera bat izan nuen, beste diputatu emakume batetani, eta sortzi gizon. Energiari buruzko bilera bat, beste lankide diputatu bat zuzuden, eta aditu batzuk etorri ziren gizarte zibiletik azaltzea, energiari buruzko beren proposamenak gizonak hasi ziren, une batean, e, behaien artean ditze egiten, e, elkarazketak gurutzatu ni saiatu nintzen, lau aldiz hitz egiten, altxatu behar izanun ahotsa ni entzuteko eta ni nintzen hain diputatu gainerakoak bezala. Baina ez niuten kontutan hartzen ze gai maskulinoa zen eta beraien hartzen aizilako hitz egiten ni diputatu gisa. Ez ba nuen zilegitasun hori ni entzuteko ze izango da batzar batean hiru emakume eta amazazpi gizon daudenean. Eta hor hasi behar dugu gogoeta egiten ikusteko ze modutan egiten dugun politika e, basean zergatikan parte, parte hartzen duten emakumeek gutxiago politika. Eta amaituko dut Exacto, que es muy significativo. Zeptu, importante batekin, Amelia Balcarcelena ere bai, hau da ze botorekin egin behar dugun emakumeak politika. Hau da, pobrezia, kastitatea eta obedientzia. Pobreza, pobrezia haze emakumei begiratzen zaie lupa gehiagorekin, edo zen akat, edo zen handi nahi, edo zen desbideratzea, e, aberazten bali madira, edo politikaz aprobatzatzen bali madira, e, justifikatu nahi gabe, eta emiroteka beiratzen badugu ikusteko zein modutan tratatzen diren emakume politikoak, hor da, delituren batekin dutenak, berriz esango dut, ez dut konparatuko, ez da, justifikatzen ari. Baina, adibidez, ze modutan tratatu zen Pilar Miro jantzi batzuengatik. gatik, edo ze modutan tratatu zen Juan Gerra gauza bera gatik, ez du inonako zer ikusirik kritika, mespretsua, kastitatea, oso begiristakoa da, alderdi politikoak, arreban pertsonalek, beti badute bere jokoa, gizonezkoa usten zaizkie lizentzia batzuk, baina emakumeari etzaio usten abenturak eta harremanak izaten beste alderdi batzuetako ekidekin kidekin. Beraz, lupa gizarteak egingo lukeen evaluazioa hauzi pertsonaletan erlitzateke berdina izango. Eta azkenik obedientzia emakume politikari bati, eh emasteari harrebari bezala eskatzen zaio leialtasuna, isiltasuna, abnegazioa. Emakume bat ados ez dagoenean liderrarekin ez da ulertzen. Hau da disidente bada, traidore bada. Ta gainera normalean etzaile esaten eh, handi nahiak direnik, baizik eta segurenez, konspiratzen ari dela beste gizon baten gati, alde. Ide jaue botan nahi izan ditut, nere ustez ondo ilustratzen dutelako hau da, emakumeak naiz eta iritsi maila instituzional batzuetara, kosta egiten zaigun boterea erabiltzea. Edo gure boterea onartua izatea zehor emakumeok ere komplejoak aztu barretugu eta boterea nahi behar dugu, hau da, botere eskuratu, eskuratzeko eh, gogoa izan behar dugu, botere ere itxi behar dugu, eta gainera, gauza bat da emakumen presentzia, beste gauza da emakumen feministen presentzia, politikak egin ditzaten gauza kaldatzeko, eta hiru gizonezkoen egin honetan guztian, hau da, utzune batekin barutenak, eta gure tokia eman, eta hemen nartu hemen eritxigeala gelditzeko. Bueno, en la mente en chandada ya me estén es bueno, en mundo de arriba te han de solucionar una meche jauregui zar varia zarra vaquíoco eh, da además de haber participado en diferentes asociaciones culturales hain euberen babes taldekoa izan zen, eta 2000 maikatik EH Bilduko kide izan da 2000 maagusten, bakiko alkate altatu zuten, lehen alkate Andrea bakion itzatuzun. Dot, niritoketan naztela mikrogizarte baten ganeko hausnarketa bat egitea, ez? Osea, ongara apur bat espera politikoetan eta bai Europan, bai Madrilen, baina, bueno, niri toketan dazt, ba beste bizinio diferente bat emotea, erritxiki bateko alkatienaz, e, horrek dakarren humiltasunaz, ez tekot, ba eurek bizetekien rekorrido politikoa, nire lanabeti zentreda nire herri eta bai puntualize gure da dana da, barrosak esan deuela, emoten deuela azkenengo haute e, eskundeetan lortu zala e, politika edo feministak sartzea e, instituzioetan. Da nik uste dut, Euskal Herriko instituzioetan, oza, historikoki feministak pisu handi eukide horiela, eta inkluso alderdi desberdin askotan dauela e, feminista asko, ez? Ganera Euskal Herrize beti eukideo famie matriarkatu bat izan garela. Beraz, pentsetan dut, e, e, em, alderdi askotako edo bai gizarte honetan oso presente egon beti e, feministen eta e, ikuspuntu ez. Ganera pentsetan do, donostin be bai aspalditik dauela kandidatura bat, ez, enaz donosti, ez, naz, bai pentsetan do, plazandreak edo plazandreok, eta oso rekorrido luzea dekiela, ez? Nik usteot, e, politika lokalatan feminismoak pisu handia uki deuela, Euskal Herri luze zabalean. Bueno, eh, dana preste dut erderaz, txake e, Bueno, eh, decir... Nik Bueno, izan dudan esperientza. Ez dara mat urte bete ere eh, nire kargoan, baina e, pixka bat gogo eta bat egin nahi nuke. Ni alkatena izen aldetik eta alkatetza duten emakume asko Euskal herriko herrietan bi erronka ditugu. Erronka bat emakume gisa. E, ni ikuste dut emakumea hitz egitea botere gisa hitz egin ber dela botere popularra zauda. Ezin dugu e, pretenditu ba boterera iritsi alkatetza hartu eta gizonek hainbeste urtean egiten dituzten rol batzuk berriro egin. Nik uste dut boteretik pasatzean gauza desberdinak egin behar ditugula. Eta niri, e, nire herrian pasatzen zai, nik uste dut politikaren zentratasuna izan behar duela erakundeak ireki behar zaizkie herritarrei eta rei. Hau da, argi hitz egin behar da botere popularraz. Hau da, aktiboak eta aktibuak izan behar dute aldaketa politikoaren aurrean hemen arazoa ez da bakarri gu boterean egotea, hemen arazoa da legeak aldatu berritugula eta baita ere aldatu behar dugu politika egiteko moduak zuek esan duzuen bezala. Kena zinan, komo tenemos que ir vestidas Jantzi behar ere esaten digute, batzuetan, hau da, biler bat duzunean gizon batekin aize, baxa, ze gaztia, aize niske jatorra, e, pixka bat horrekin hau txegin, berda. Baina nik uste dut horrekin hausteko gugukiz egin behar dugula botere popularraz. Eta gure politiken erdigunean jarri behar pertsonak eta sekondu egin behar dugu pertsonen harremanetan. Noski, hori da hitz egitea botereaz, baina ez botere maskulinizatuaz, botereaz hitz egiten duenak ez. Guk emakume garen erronka bat dugu, hitz egin behar dugu botereaz boterea herritarrenkin batera eta hortik etorko da benetako aldaketa politikoa eta horrek ekarriko du edo jarriko du emakumea dagokion tokian guk uh, lortu behar dugu herritarrak aktiboak izate aldaketa politiko honetan eta beharrezkoa baita politikako esfera guztietan. Hori da erronketako bat epe luzera e, erakundeak ireki behar ditugu eta lortu behar dugu herritarrak boteretzea eta indartzea. Herritarrek guri esateko nola gobernatu behar dugun eta herritar hoiek boterea lortu eta berdintasunean izan behar dute boterea beste erronka bat dugu erakundea galden alde, garen aldetik ni alkatea naizen aldetik boteretze hori gertatu arte herritarren artean Y el otro reto que tenemos hasta con Ronca. Auda, era kunde oye quiere que arte aurrean esta votere popular al ortu arte era kunde tresnak sortu barditu gu. Retarrek Auda protocolo a que quen barditu gu indar quería machista renaurka. Verde son plana que quen barditu e, politika integralak egin behar ditugu, baina noski e, ez gara iritsiko ba udal batza batea eta adibidez mozio bat iristen da martxoaren sortzia eta iristen zegu mozio bat, e-mail bitartez, notifikazio bat, hau da, akordio bat iritsi dela eudela eta emakunderen artean, eusko jaularitzarekin eta aldundiekin batera, hau da, martxoaren sortzia onartu egingo dela, do proposema bat egiten da, erakundetan edo udaletxetan onartu egin bar dela mozio bat, martxoaren sortziaren guruan. Udal bat zara joten gera eta hau batez onartzen da. Eta gero, zer? Zertarako iristen zaizkigu beste erakunde batzuetako mozioak, gero, herritarren aldetik ez bat dugu lantzen alderantziz izan barko luke. Erakundeetatik planteatu barko genioke herritarrei. Iritsi da martxoren sortzia. Zer da martxoren sortzia? Nola landuko dugu sort, martxoren sortzia gure herria? Zentzuk dira gabeziak, zentzuk dira lentasunak. Ez da bai datu gure herritarrekin. Eta horre dena erakundeetara iristea. Eta handik gorago. Eta azkenean, bakio herri boteretzea eta esatea hau da guk uste duguna martxoaren sortziari buruz. Bera, zuzte dut erakunden aldetik, betaurrekoa jarri berritugula kanpora begiratzeko, eta erritarrekin batera, landu egin berritugu, tresnak edo patriarkatuari tarte baketzeko zazkenan, elburua hori da, patriarkatuaren aurka joatea. Emakume gisa boteretzea eta pertsona gisa boteretzea eta patriarkatuaren aurka jotzea. Sistema desberdintasuna bultzatzen duen sistema bat baita. Beraz, erakundetatik beta horrekoa jantzen barritugu botak eta herritarrekin batera tres noiek landu barritugu. Baina beti ere azken helburu batekin. Hau da, herritarrak boteretu egin barritugu. Eta tres noiekin epeluzera sortuko ditugu boteretze eskolak erre guztietan. Ez gaitezen izan udaletxeak herriari izaten diogunak nola egin berdintasunaren alde. Baizik eta herritarrak boteretu eta erakundei esatea zer egin behar dugun berdintasun politikak egiteko. Eta hori herritarrei begira, baina beste arazo bat ere badugu. Hau da, urteak daramatzagu gure adimenen barruan bueno, patriarkatuak denbora asko eta terreno asko kendu digu. beraz erakunde batzuk ditugu guztiz maskulinizatuak nik orain adibide bat jarriko dut nire gertatu zaidan adibide bat udaltzaingoarekin bueno gu guretzat oso importantea da gure politiken erdigunean herritarrak egotea beraz pertsona bat bakion e, eh, bizi dena hiltzen senide bat alkatetzatik gutuma bat bidaltzen diogu ba udaltzaingoak esaten du dolumina nik esaten du bueno gutu betzen dugula animoa biateko eta akompainatzeko pixkat, hain momentu gogorrean familia normalean e, alkatetzako dekretuak eta ofizioak normalean udaltzaingoak eramaten ditu eraman berrituen tokira e, eh, animo mezu honekin, pertsona hauei, bat, bizi diren, bizi duten pertsona bueno, bera jeiret egoketan zaila lan hori egitea. Ba, ez zaila gustatzen, eta esan ziaten, gu, uda, polizian gara, eta doluminak ere maten bat ditugu etxetara, jendeak ez digu serio hartuko isunan jartzen ditugunean. Eta hori da, gertatzen ari dena, gure erakundean, bakio tarrakaren aldetik. Eta hori oso fortea da guretzat. Beste bat, nola negoziatzen da itzarmen urbanistiko bate, konstruktora batekin? Hau da, konstruktorak enpresa pribatuak dira, bai, baina konstruktora bateko zuzendariak ere erreterra izango da berrian, eta jakingo du enpresa pribatu baten interesen gainetik beti egon behar duela publiko interesa baina udalak bakarrik interes horren alde egin behar du, edo gutako bakoitzak ere argi izan behar du. Interes orokorra dagoela, interes hoien gainetik baita ere, e, ordezkatzen duzun enpresa horren gainetik ere, baita ermen urbanistiko bat negoziatu egiten da, kara de den moduan, hau da, borroka baten antzera e, macho alfena ortean. Hau da, nor iristen da horrutiago, nork lortzen duetekina, nork lortzen du besteari kentzea, e, pixka bat, nork irabazten du, nork elitzen da gainetik. Bueno, ba, horrek ere aldatu egin behar du. Hau da, konstruktora batek ezin du iritsi udaletxe batea eta pentsatu boterea duela alkateari esateko, nere kasuan bere interesak, hau da, alkateak ere zaindu egin behar dituela, enpresa pribatuaren alde, hau da, enpresa pribatuak dirua irabazi behar duela, interes orokorraren gainetik. Beraz, nik uste dut emakumen botera zitzegitea, ere botere horreta zitzegitea dela, hau da, naiz eta alkatea, emakumen dugizu izan, hori xeritan dagoena, beharainako boterea izan behar du, defenditzeko bere herritartasuna bere herritarak ze iritsiko da une batean non ez dugu hitz egingo berdintasun planez edo indarkirien kontrako potro, aldeko protokolo ez. Momentu bat inoetxiko da, guk lan egin berko duguna hau ez gertatzeko. Hau da, naiz eta gizon bat egon edo emakume bategon alkatetzan. ze iritsi behar dugu berdinak izatera. Eta nola egiten dugu hori? Man, ikustu dut uste dut tokiko mailatik erantzunkizuna dugula emakumea garen aldetik gure herritarrak boteretzeko. Es. Em, claro, esto también era me, se me ha ido un poco haria Juan Zait, baina hau pixka bat kanpora begira esan dut. Alkatetzatik ere egia da gure egitura begiratu behar diogula, ze emakumeak ditugu gure egituren barruan, alkal matxistak direnak, da, patriarkatua, baina ez hautatu dutelako, baizik eta patriarkatuak kendu egin dielako, bere adimenean lekua eta jokatzeko moduan, beraz nik uste dut erakundetatik, kanpora lan egin behar dugula, ezi egin behar dugula, edo herritarrei lagundu behar diegula boteretzen, eta gure erakundeen barruan ere berdintasunak zeharkakoa izan behar duela, da genero berdintasuna zitz egin behar dugu adibidez argiteria publikoan, e, irigintzan berdintasuna kulturan, berdintasuna kirolean, alderdi guztietan berdintasunak izan behar du nagusi administrazioan baita ere e, en servizio da arte servizioan hizkuntzan nola hitz egiten dugu nola idazten da hitzarmen urbanistiko bat modu maskulinoan beraz bi erronka ditugu alde batetik emakume agaren aldetik odeiertzera begiratun eta esan guk egin behar dugu buelta, eman behar diogu politika egiteko moduari, eta bi, alkatea eta emakumea naizen aldetik, politika transversalizatu behar dugu gure erakunde marruan eta gainera bestalde, sortu behar ditugu tresnak, erritarrak boteretzeko, eta erritarrak bengoz guri esatea nola ezarri behar dugun berdintasuna gure herrietan. Entonces, eso era el mensaje que quería. transmititu nahi ni zuen Eta gero nik galdera bat utzi nahi dut airean, me gainean. E, negotzi bat amatasun bajandagoenean dagoenean, la... eta ezin duenean udal bat joan. Baja baja ba, amatasun bajandagoelako, dagoelako, aurra zaindu behar duelako, zer egiten dugu boto horrekin kendu egiten diogu, ezin du botoa eman dimititu egin behar du urrengoak sartzeko botoa emateko, eta e, bueno, eta erabaki emakumeak utzi egin behar duela politika amatasun bajantagoelako, Orain, galderak egiteko txanda da, e, eh, galderak indizak ezue, bueno, irurei zuzenduak edo, banaka zuzenduak, gaztelaniaz, gaztelania, euskeraz, eh, streaming bidez ere, ematen eh, ari da, zuzenean, e, eh, saio hau eta eh, Twitter bidez eh, galderak ere eh, egin daitezke. Mm? Twitter bidez eh, aritu nahi duenak, kien preguntas a través de Twitter, lo pueda... Twitter bidez egin dezake... Twitter a bildua EU Dialogues. Edo Facebook itartez ere bai, European Dialogues. Gai asko planteatu dira, mai gainean, gaur hemen iluntzean, ia ezin ezkoa da sintesi bat egitea, baina bai oroar ikusten dut bi dimentsio daudela hitz egin den guztien alde batetik, bada dimentsio bat etik, hau da, emakumeen presentzia politikan, bai zentzu kuantitatiboan, garbi gelitu da, paritatea oso urruti dagoela, eta baita ere maila kualitatiboan, hau da, e, emakume batzuk, ari dira, eh, erantzukizun politikoa e, e, ze postutan dauden, erantzukizun politikoan botere postutan dauden edo ez, hau dimentsio bat da, baina bada bigarren dimentsio bat, eta politikaren bitartez ze politika egin beharko lirateke, edo hobetu beharko lirateke politika beste modu batean egiteko, e, politika feminizatzeko, eta batez ere berdintasun politikak egiteko diskriminazioaren kontra, eta baita ere berdintasun politikak e, e, genero inderkeriaren borrokan eren Eta baita eta ere bizitza pertsonala eta lan bizitza bateratzeko politikak hori ere bueno, planteatu dena. E, gai asko, mai gainean, eta nik sintetizatuko nuke ba dimentsio handi horietan. Eta hortzik aurrera, ba, bueno, zuek e, duzue hitza. Hola, buenas tardes. Eh, bueno, muchas gracias. León, eskerrik asko e, itzaldiagatik, ze oso interesgarria izan da. Bueno, batez ere, bueno, zifrak eman direlako, ere bai, esan duzen bezala, bo, bueno, gauz, asko ez dira komunikabiten agertzen, beraz oso interesgarria izan da zifra horiek ezagutzea. Bat ere eskerrak eman ametsen e, itzaldiari, ze uste dut, los <totipos> de guztiak, politika zaharko politikaria, politikari berriak, ez gara desberdin jaiotzen. E, pertsonak ez gara desberdintasun kontzeptzio bat egin jaiotzen. Ezkuntza bat jasotzen dugu denok, balio batzu jasotzen dugu denok e, gurasoengandik gurasoen gandik eta e, eskolaan gandik. Beraz, eskerrak eman ametxi, eukiduen parte hartzea ze azpimagratu da ezkuntzak ze garantzia duen. Baina gustatuko litzai dake, azpimagratzea ez du dala antzeman Ikusi, ez dut entzun ze garrantzia duen ezkuntzak eskoletan genero berdintasunean. Ez dut horri buruz azeren entzun. Eta en gaur egun, dagoen desberdintasun horretan, ba, ez dut ikusi azpimarratu denik eh, beharrezkoa dela belan oliberriak ez eh, da haun gertatu ez da den ze egia eh, da politika zarra horrelako da taso komplikatu aldatzea baina bai uste dut belan berriak ez dutela zertan horrela hasi behar eta aldaketa importante bat eh, beharrezkoa dela eta belan berri horiek ba, e, eh, berrentasun horretara eritxiberko luketela eskerrik asko Sí, totalmente de acuerdo en, en la necesidad. Da, Hau da, ezkuntza beharrezkoa da. Baina, hitz egiten dugunean feminismo, eta berrentasunaz, eta ekologiaz, eta ingurumenaz, beti hitz e, egiten da eh, berrien aldaketaz, baina, sentitzen du, baina emakumeak eta planetak ez dugu denborari eh, belauna e, mundu gobernatzeko, berrentasun horretara eh, iristeko, beraz, bai, eh, ezkuntza eskoletan, baina eziketa ere herritar erritar guztientzat beraz bai, kurrikuluma landu behar da, baina hezkuntzan badago gai bat, batez ere lehen urteetan, eskolako lehen urteetan eragina handia duetenak, hau da, komunikabizek duten eragina eta produktu kulturalek duten eragina. Gaur egun, balioak transmititzeko gailu nagusia, Hau da, nola ikusten dugun, nola ikusten ditugun arrema sozialak, zer estimatzen dugun, zer ez dugun estimatzen, zer ez zuzena, zer ez den zuzena. Hori jadanik ez da familia. Hau da, aldaketak egon dira eredu sozialetan eta ondorioz gurasoak denbora gutxiago egoten dira seme alabekin hautsi egin dira baita ere beranoldien hartzeko loturak ez daude gune publikoak non komunitateak ezi egiten dituen txikienak eta eskolak ez du betetzen naiz eta legin du ez du dena betetzen beraz komunikabideak, sare sozialak, internet, filmak, telesailako jaitanak dira. Beraz, hezkuntza e, ekintza erabaki bat erakundeetatik, berrentasunaren ikuspegitik, e, ingurumena hori horrek etorri behar du esku edo araudi askoz gogorra batetik. Zer ikusten dugu, nola ikusten dugu, ze estereotipo, ze balio, daude batez ere emakumeen kasuan oso argia da ze transmititzen den, publizitate bidez, telesa, e-zinema, e, e bitartez. sí, si e, bueno, igual no hemos hecho mucho... Agian ez dugu gehiagia azte marratu. Baina nire kasuan nik irudi bat eman nahi nuen eta galderari erantzun nahi nion emakumeek badugu botererik eta bueno irudiekin eta zifrekin naiz eta diskurtsoak eta planak asko egin oraindik ere desberdintasuna hortze dago emakumeak e, gaudenean barrela gaude eta baita ere Europa mailan ni ez nago zurekin ados gauza batean ezin dugu dena gazteen esku gutzi. Hau da, zergatik ezin dugu dena esk gazteen esku gutzi? Ba, datu bat emango dizut, benetan kezkagarria. Hau da, atzera benikaragarria izan dugu e, jokabide matxistetan, gazteek dituzten jokabide matxistetan. Bintzat, e, auto autonomiako arkidego honetan egin den lan guztia kontan hartuta bat ez ere hainbat urte dira sortu zirela e, e, e institutua aitzindari bat e, estatuan aitzindaria izan dena bale, hartako pertsona batek esaten ziren eskola programak egin dira baita ere sentiberatze kanpainak egin dira planak egin dira gaur egun gazteak askoz ere matxistagoak dira duela urte baino. Eta jokabide askoz ere violentoagoak dituzte emakumeen aurka. Beraz, bada ere beste parte bat, ni ez nago prest alde batera guzteko. Hau da, emakume asko daude, jaio diren garaia gatik, ez dute askatasuna eta aukerarik izan alde batetik gizartoren alde egin den dutena e, aitortzegon bere lana oso baliotsa izan baita baina ez zaio jarri eta zor bat dugu emakume horiekin eta bigarrenez emakume horiek guztiek badute e, eskubidea esateko zuek ere pertsonak zarete eta boteratu behar zarete eta e, hemen lan handia eginda emakumeen elkarteen bitartez ute askotan. Eta horregatik nik uste dut nire prezepsioa da emakumeak euskadi adin batean asko zere gehiago aurratu dutela gizona baino gehiago berdintasun gaietan. Ezin dugu bakarrikazte iguruz etzegin. Gizegin behar dugu gizarte berdintzale baten alde, adin guztietako emakumeak sartu behar ditugu, inoiz ez da berandu, berdin sartzeko, eta itortu behar duzu, zuk eskubidea dituzula, eta emakume gisa eskubidea duzula, eta baldintza beretan egoteko, beraz, giz, gazten gaia. Bida, gogoratuko dut emakundek egindako azterlan bat. Ankesta batuk egin zituen, gazten artean, emezortz, Zazpi urte, tik aurrera. Galdetzeko, ea sentitzen ziren berdinak, emakumen berdinak, edo beren bikote kideen berdinak, eta zer esaten zuten. Ea, azterlan horretan, eskolan, denak berdin sentitzen ziren. Eskolan mistoa, neska mutileak, erteten gara, ematen du denok eskubide berak ditugula. Baina, karrera asteragoaz eta bueno, nik ikasten dut, bueno, gogoratzen naiz, eman, erantzen batzuk, ni du, ni dut, nire bikotekideak e, ere bai, bueno, biok ingenieriak dugun dugu dena berdinak gara. Noiz asteen dira ikusten emakumeak eta gizonak desberdintasunen bizigarela, ba, ja, direnean esaten, bueno, bai, egia da. Nik ingenieritza karrera bukatu, aurkeztu nintzen erkarrezketa batu edara, eta era, eta lan arkitu nuen. Eta nire bikotekidea, nota asko zer obeak zituena, urte terdi, darama eta ez du ez erarkitu, eta areo karrago. Gero eta galetzen dutenean, ase, emelabak izango dituzu. Hori zen ikestaren parte bat, baina bigarrena, zen galdetzen ziotenean mutilei eta neskei. Bueno, zuk, nola ikusten duzu zure etorkizuneko bizitza, neskak zarantzari gabe euneko eunak, esaten zuen, ni etorkizuneko bizitza pasatzen da, nire bizitza pertsona, nire independentzia ekonomikoa eta nire posizioa izatetik. Eta hori dena ikutzen dudanean erabakiko dut nahi ditudan, umeak eukie edo ez, eta horregatik dugu hain jaiotze tasa apala. Eta, muntzen duten irotalde zeuden, bat egiten bai, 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 ni, bai, hogieta da garemenak gaude, beste zerbait egin behar da, ni berdintasunaren alde, berdintalde bat egiten zuen hombre, bai, gauza duten bezala, ba, bai, bai, bueno, bestela, eundoko e, doko e, kalapita duzu, eta irogarren talde bat egiten zuten mononiozo gero sonago eta ez. Beraz, txostenak zer esaten zuen hiru hauek hain desberdinek dira gatazkak egongo direla, e, seguru e, bikotekide bikoten artean ta hori ere ikusten errealitatean. Beraz, gauza asko egin dira baina hauekin ados nago, hain egiturazkoa dela, niretzat egin behar dugun lehenengo gauza da, identifikatu desberdintasunan garela. Nik publikokia aitortzen dut, nik identifikatu berandu, zenik ikasi nuen ira nahiak bezala, ikasi nuen, toki bate apuntatu, ematen du aukera zuela, bueno, ematen du hau badu ala, baina emakume prasatzen gara, horik like gezurra da. Nik eztabaidatzen nuen, horretu zazpi urten dituenean, ze uste nuen, bueno, emakumeak prestatzen ari gara, lagun baten kuotak zertarako. Eta nire lagunak zentzian begira izasko batak zergatik, ze nik e, gizonak bezain beste utxe egin nahi dudalako, eta horren ez didate usten. Eta hori dena, ez da aldatzen erraza. Baina nik identifikatu dut desberdintasunean bizi naizela. Baina ez zazpi urtekin identifikatu dut pixka geroago. Eta nik uste dut hori dela egin behar dugun lehen gauza emakumeak eta gizonak. Identifikatu desberdintasuna. Identifikatzen balema dugu arazoa, errazagoa izango da denontzat, konponbidea jartzea, baina orain ez gara kontziente. Zer, oso guapa jotentzera eta esaten duzue dituzte, ah, izegoa pazoazen, eta ematen du grazia dela eta ez da grazia bat. Baina ez dugu identifikatzen machismoa den zerbait bezala. Uste dugun, bueno, gainera guapanago, eh? Guk horregatik nik pintzerka da batzuk eman ditut Beaz, lehen bizi, begira ezagun barrura zer egin zakego eta bueno, piropak den no ikusten zaizkigu, gizon hori eta emakumei, baina... Hai muchas cosas hechas? beraz, gauza asko badaude, baina oinarezko gauza bada ganitu gabeak. Ze gaztekin okera gogoaz. Lokal, ...tokiko me... mailean, esan nahi nuke, uste dut arrazoi duela. Eta tokeko mailetik erantzunkizuna dugu, eskolekin egiteko, baina baita ere, aztu behar dugu, eskoletako kurrikulumaz eta lan egin behar dugu e, formala ez den ezkuntzan. Ze hor, udaletxeetatik, guk kurrikulumean, eskolako kurrikulumean ezin dugu sartu. Baina, bai dugu espektru zabala non sartu gaitezen, hau da ezkuntza ez formalean. Eta hor, tokiko mailetik, bat dugu erantzunkizun bat, hau da, gu erantzunkizuna dugu baita ere, gizon adineko egizateko, adineko emakume izateko, berdintasunen bizi behar dugula. Guk ere badugu erantzunkizun hau da. Hemen kontua ez da nahi izatea edo nahi ez izatea. Guk erantzunkizuna dugu e, eh, berdintasuna lantzeko alderdi horietan ze gertatzen zaigu. Eta ni nire herrian ikusten dut oso zaila dela sartzea. Bueno, berra da, gaizki eh, esango dut, baina erakundeak askotan bunkerrak bezalakoak dira. Hau da, lan egiten dute, ba, ekonomia erloan, irikintza erloan, eta alde batera uzten dituzte, gai oie guztiak ere landu beharrekoak. Eta nik uste dut hor dagoela gure erantzunkizuna. Eta zailtasuna, nora, nola iristen gara? Hau da, ateak etxidizkigu, arazo hau eguztia nire esperientziatik, nola iristen gara orain. Eta hor pertsonalkin guk zailtasun bat aurkitzen dugu. Hau da, jendea gero eta gehiago urruti dago doa. Hau da, politika tradizionalak aldi du, egin du e, jendea udaletxetatik. Beraz, gure ardura da hurbiltzea eta eztea aldugun horretan. Hau da, gure erantzukizuna da lan egitea ezkuntza ez formalean. Horregatik, uste dut, Importantea dela eta badira adibideak adibidez basaurin uste dut aitzindaria dela enpoderatze eskola. Eta nik uste dut lan bikaina egiten dutela herri eta ze iristen dira erakundeak iristen ez garen tokioietara. Beraz e, arrazo josua duzu eta lanean jarraitu dugu eta borrokan jarraitu dugu e, espektro guztietara iristeko. guiterreko galdera bat, ez da bada aurretik, galdera da irurentzat, irurak nahi bat duzue erantzun. Zergatik zuek kiristen zaretenean ez duzute betik tira egiten emakumakiristeko, zer egiten duzue, zuek gainerakoen sarbidea errasteko, eta zer egiten duzue alde erdietan ez da din politika izan bakarrik izonen gauzia. ¿Por qué no tiran de abajo? La verdad es que... Eh... Tira egiten, bekoei tira egiten, egia esan ez dago horren esku, ez dago gure esku zinegotziak autatzea, ez dago gure esku autagaiak izendatzea, baina bai, egin ezakeguna da, eta esango duz ere egin dudan nire kasuan, gutxienez, eh, nire alderdian, ahal egin naiz lan egiten, emakumeen presentzia egoteko. Eta autagai emakumeak egoteko eta nik aukera izan dudanean en modu zuzenean esku hartzeko esate baterako legibiltzarreko presidente izan itzenean presidenta izan, presidenta izan baita ere e, erreko eta hiru pertsona hartu behar izan nuen talde bat sortzeko ba, bueno, esku hartze txikiekin hor nuen eta aukera hiru iru emakume iru urte bete ze, ze gaine ikuspegi femenino bat eman nahi Niolako lako, eta komplikatu horri. Eta batez ere, jadanik gizon asko zeuden lako, erakundetan. Ze gertatzen da emakumeak, bajan daudena eta politikari erdina, guk egurean komplikatu izan genuen, eusko legibiltzarrean, zeune hartan, el, ibarretxeren eh hautatzea emakume baten esku egon eta nire alderdiko emakume bat eh zegoen eta erditzeko zorian eta esan genuen hau ezin izan emakumeak iritsi dugu akordio batera alderdi politikoen artean kasu horretan hori gertatzen problema zaio edozein emakumeri edozein alderdetan hemen bere amatasun bajak ez du kontatu behar positibo edo negatibo gisa eta ze legalki esaten zigutin ezin zela aldatu jarri genituen aurtzen deki batzuk nahi zuenak aurrak ekartzeko eta gutxienez aukera izan zezan denbora bat beraz guk ahal e, izan dugun guztian egin dugu eta nik uste dut importanteena ara ni eta hau maten du errezadela baina maila pertsonalean ni ez inoiz imitatu gizonen lan egiteko modua. Nik ez dut inoiz e, nire erantzunkizuna gizuna e, gizonezkoen rolen antzera egin. Eta askoz ere aitortza bizkorragoa duten moldeak ez dut errepekatu. Eta hori ere badat tira egiteko modua. Zer azkenean zure lan egiteko moduarekin e, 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 izkuntza bat ematen duzu aurrean. Forma bat, modu bat, jokabide bat bait soluzio politikoak ere dituzu. Eta horrek beti emaitza positiboak ematen ditu. Eta horrek esan nahi du, partekatu egiten dela erantzukizuna duten pertsonekin, baita ere gardentasunez jokatuz, eta hasieratik parte izan ez. Eta nik horrela ulertu izan dut politika. Beste batzuetan, niretzako errazagoa izango zen esatea, baina nik erantzun hau dut eta horrela egiten da, eta kitxo. baina horrek badu oso biru idela burra. Beraz, gure karpena, da, politikan ere gaudenean, da, ahal egintzea, eredu desberdin bat, lan lantzen. eta nik uste dut emakume geienak aduz gaudela horretan. Eta, inpresa adibidez gaur egun, baloratzen dira zerre positibo gisa. Bueno, orain lidergo horizontalak ematen du daudela eh, obea direla vertikala baino eta enpresa liderra gizonak ez denari dira balore hoietan historikoki emakumei erakutsi zazkigunak baina zen gertatzen da gizon batek egiten duenean buf hau da kudeatzeko modua eta emakumeek modu naturalen egiten dugu partekatu, diagnostikoa, konponbidea deron artean egin, ekipoak modu naturalen ateratzen zaigun hau da, izkuntzaren parte bat berdintxo izan ditek emakumeen artean, beraz hori bada gure ekarpena, hau da, korrontea uko egin, errekonozei mendu bere alakoak alde batera utzi zenik, sinisten dut berdintasunean. Eta uste dut aukera bado dela, eta uste dut ez berdintasunak sozialki kalte handi egiten digula emako mehoi eta gizonoi. Eta azterran asko epaken baita ere osasun jokabidetan baita ere arrisku jokabietan. Hau da, zehar, istripu eketzen dituzen emakumeak eta gizonak beraz, gu, aldugunean, e, e, parte hartu dugu, emakumeak forpesatu ditugu, eta e, beti ezin duzu egin, baina saiatu gara, eta azkenean, erakutsi nahi izan dut, zenbat ekimen egin ditzak egun, Europako Parlamentuan esate baterako, emakumezitzen egiteko eta esateko presentik emar dugula, eta legeak aldatu behar dugula konbentzituta gaudenak alduguna egiten dugu. Yo creo una vez eh, una cuestión un aspecto muy importante de importante bat bada ema emakumea instituzionaletara iristen garenean alderrien barruan eta hori erantzukizun handia da da erreferenteak izatea zen ikusi du politika e, gaur egun bueno erreferentea emakume neska gazte asko ditugu gizonak bakarrik ikusten baditu gobernu burutza. Ego diputatu gizona bakarrik ikusten baditu, e, mekanismo mental barten ondorioz, pensatzen dute hori ez dela beren e, papera. Hau da ikusten bat dugu emakumeak, e, protagonistak e, erabakiak hartzen, neska eta gazte gehiago usteko dute espazio politiko hori dela eta sartu nahiko dute. Alderdien barruan, nik pertsonalki nire esperientzia da emakume bat dagoenean zilegitasuna duena, emakume potente bat dagoenean, potentea, badira beste emakume batzuk hurbiltzen direnak. Zuk bide ireketzen duzunean eta beste emakume batzuk ikusten dutenean posible dela. Oztopo ezin batzuei aurre egiteko. Hau da, orduan beste emakume batzuk pesatzen dute egin zaketela. Alderdi politikoetan pendiente dagoen gaietako bada. Eta niretzat hiru alderdi landu bar dira bata da antolakuntza, e, eredu horizontalagoak egin, ze hor emakumeak erosoago sentitzen gara, baina egunerokotasuna ere lan egin, batzarretako, asambleetako dinamika, berrogeitan barra gondot denean, berrogi gizuen badira, maus minutu zitzen egiten dutena, hiru e, irain maderikazio botatzen dut dutzen eta bueno, horrek beldurre maten du ez bakarrik e, e, emakumeak bezik eta pertsona asko beraz talde dinamika lantzea, txandak errespetatzea formak hori da baita ere emakumeen parte hartzea butatzeko modua. Beste eh, modu bada, gauza ondo egiten ez direnean, bisibilizatuz, e, agerian jarretzeka ezkin insistitu, ba, bueno, alderdiak zerbait antolatzen badu, paritario izan behar duela bai, edo bai. Eta ez ba, dago emakumerik, ba, gizon gutxiago, beraz. Orduan, ikusuko duzu nola urrengoan kezkatuko diren. Ze emakumeak ezin dugu alderdi politiko eta dani hori aserratu egiten hau, da bakarrik goratzen dira zerrenda bat bete behar denean. Eta nire zer alderdean ez ditugu zerrenda paretore bakarrik egiten, mazik eta zuzendaritza eta organu guztiak e, bi ikusga bi, e, e, lurralde mailean eta estatu mailean bi ele bidun gaude eta koordinazio mai bat egin den barren bakoitzean, beti emakumea falta dira. Eta non dago emakumeen kezka atorren urte osoan Eta hau egin behar da alderdietako kudeak eta organoetatik plan espezifikoetatik. Baina ez dira egiten ez delako kezka bat alderdien zat. Hau da, lista bat egin behar dudan arte. Eta hori ezin ezkoa da. Bueno, nik esan uste dut bidea, ireketzen ari garela, eta politika egiteko modu aldatzeak ekarriko du benetan berdintasun hori. Eta emakumeak politikan sartuko gara gizonak bezala, hori besterik ez. Kaixo, eh, Arratxaldean, a mi me las tres... Eh... ...tune nizueke, zein puntu duen indarra... De, ...kongresu erate duzenean, ikusi genuen irudiak izan zuen indarra. Oda, Karolina Bezkantza aurrarekin, eta gai hori sartzea, ez publikoan, ea horrek eragina duen agenda mark, markatzeko orduan zehutzen zaizuen politika ikuskitzuna da edo benetan badu botererik. Kongresu izan zantzuen impactua berbada rosako beto esplikatuko du. Nik uste dut irudio ikusi nuenean bi pentsamendu izan dituen. Bata, iruditu zitzaidan hasi pentsatu nuen jo, oso estenifikatua zela, zerreprestatua, ze duela magostegun uste dut EH Bilduko aitzibibe barria izan du botatu udal, uh, batzan amatasun bajan dago lokotu horrek ez du impakturik izan eh, kalorunakien konparatuz mi kaldo esan nuen bueno, behar bada eszenifikazio gehiagi. Ge, ge. Baina beste horretik pentsatu nuen, emakumeak egiten dugun guztia, gai hori mai gaina jartzeko baliozkoa dela. Eta gaina urdure jartzen baditugu gizon batzuk, are hobeto. Orduan, nik uste dut, e, lortu duela, ezak izen izen den elburu, ah, baina, edo eszenifikatu duten edo ez, nola izan den, baina uste dut merezi izan duela urdurin jarditu erako pertsona batzuk eta irudio erik Naiz eta egunetik egunera da bizi duguna, hau da, berak irudia besterik ez zuen eman. Ez zuen eman. Bueno, nik zuek ikusteko, nire ikuspegia da, notizia izan zena, etzen aurrera matea baizik eta titia ateratzea plenoan. Zeni Karolinaren gainean egon, enuen ikusten zer egiten zuen, baina une batean kamarak entzun ziren. Eta zonen, bueno, bai, e, bula erramaten ari da, eta hori zen argazkia. Eta hori zen, igual, e, e enbarazu egin zuena, hau da, titia ateratzea. Eta ezta baita hori izan zen. Karolina nik daki dela, bere semearekin joaten da toki guztietara e, talde parlamentarioan e, ohuntzan, eta eraman egiten du noiz ben hau da e, zertikan eramatzu dugun hartan hori da nik ez ezagutzen ez duten erabaki bat baina simbolo egun bat zen eta horraren etzen bakarra izan nik lore sorta bat, beste batek kamiseta bat eraman. hau da, errebindikazio eguna izan zen eta gazte batzuk bisible egiteko orduan arti bisible egintzena kongresuan eta ametxek esaten duen bezala ongi etorri eztabaida mai gaina jartzen duen guztia eta hemen kezkagarriena da diputatu batek bera e, bost hilabeteko aurre eraman berizatea diputatua herri e, e, honek amatasun baimena ez, ez da eta ez da ez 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 e, aholkuak e, matea, esateko nola hasi beharuzun zuen umea beraz niretzat, honen izan zen, ez da bai da sortu zela eta dela itxiko, ba, ma, ba, bezala, e, politikan. ze gertatzen da esate baterako, kargo politiko bat en, gaixo bali badago, hau da, hori er, arotu barrako zerbait da, baina Karolina eragueltatuz, uste du tikur bat izan zela, baina en sortu zen menai izan zen titiagatik, gainera espazio publikoak dira eta ez zaidi usten emakumei burra ramaten. Baita ere kritikatu zen zergatik bera bainik ezin badut. Hau da, betik berdinduko gara edo goitik berdinduko gara. Bera zor ez tabaide badago eta ondo dago ez tabaida beti. Ni, bueno, ni ez nagua dos, niretzat niri iruditu zitzaidan erabilera bat egintzela, horraren erabilera egintzela, helburu politiko batekin dena erabat neurtua zegoen. Dena erabat neurtua zegoen. Nire ikuspegi zintzoa da. mehar badarra zegoa. Esatea, bueno, ba, dago. Ez. Dena neurtua zegoen. Hau da, zer egin ezak egu impactu handiagoa izateko. Bueno, ba, aurra bide batez kongresuan bada aurtzen degi bat. Gainera leku horretan zorionez aurtzen degi bat dute aurrak zaintzeko amak edo aitak biltzerrera joaten diranean, kongresora joaten diranean, ez bai da bide politikoan egoteko. Eta nik zer ekarri e, nahi zen, nuen tozti dut, ez da pendiente dago naze gertatzen da bajeekin bajekin emakume batek aur bat duenean eta zain nahi duenean. Gai hori pendiente dago, eta gai hori konpondu barra dago. Baina gainerakoan, artista bat e, baletze luke, bueno, e, e, aurraren erabilera publikoa egiten du. Bueno, eta politika egiten durako ez da erabilera, ez da aurraren erabilera. Guk, benetako ez da egin bat dugun, egin ditzagun ekimena, proposamenak, ez da serio bat hori posible izan da dit. Nik horretan sin izan du gehiago. Ze, aurratera ondoren ez baduzu da zer egiten, ez du zertarako bali. De hecho, no, no lo ha sakao mas bezer. Ez du gehiago eta Beraz horrekin esan nahi dut, nire ustez oso nertua egon zela egun jakin horretarako. Nik pertsonalki aurrak erabiltzea modu horretan, ba, modu horrekorren etxe gustatzen berdintzai bera izatea edo beste edo zin pertsona. Eta bide batez, Europako Parlamentuan bai egonda irudi hori, diputatu bat parlamentuan egonda, bere aurrarekin, hain zuzen ere, herri bindikatu nahi zuelako eh, parlamentuan ez dugula bajar hartzeko modurik eta ez du aurtzen digirik. Beraz, eh, aurra izan eta etorri bertzuen. beraz, herri bindikatu egintzuen. Jo, ez mi, mi opinión, pero los expertos en marketing segura... Baina marketing adituek segurenez beste modu batean aztertuko dute.

en macumé que es dute guardar tendré que ver mira te voy a responder porque hubo un debate muy interesante en el par... Parlamento. y sus departamentos con la violencia real o son esta vida interés garganta con celaco que está como alta entre sabado su con el colegio y con huevo ryan de la jasota de un estado de agustía o su web o riga de nada y está el doce corto de tequen gallo riburus está vayando se se sienten y agon de enpresa guztietan aurtzen degiak eta osiatu gantz objetiboa izaten ez dute esan aten esango zen zuen gauza bat edo bestean utzi egingo dut kuriositatea duen entzat batzuk esaten zuten ez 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 aurtzen lantokietan ez hau da kultur hauzia eta zerbitzu publikoak egon eh, bar dute horretarako ez da bat egon zen gombita dizut eztabaida begiratzeko ikusteko zuk izan ziren posizioa. Ez da eztabaida argia. Beraz, eh, aurtzen sistemarekin hasi da, bi urtetik zerbitzu eh, publikoan Prestazio publiko gisa. Hau da, zerbitzua erreklamatzea, erretarra iman beharrekoa. Hau da, eh, aurren zaintza dutena, eta baita ere adinekoen zaintza dutena, hau da, kaltetako zerbitzuak, eta batez ere aurrera egin behar da kontzilezioen. su adopción global y se te significa que su representación de ortensia de edo, de orocorrián, baña a um, da erras de matendo baña esta vez de tu vida está serobi urteco uh, a es en tu lado orretan yo creo que el, el debate de fondo eh, no es si una de la ortensia de ibate lo vi y con maruten va eta... a decir que está hori aukera bakarra ote den emakume batek lan egiteko eta gero gaina hemen oso aur ari ezari gara e, oraindik ere burar hartzen dutenak eta amatasun bajak ez du uzten ere e, mundu mailako eraku, erakundeak edoskitza ematen dituen aldiak oda gutxien e, sei hilabete beteko balitu ba zerbait esango genuke baina zuk aukeratzen baduzu a, eskap eripeko e, bularra ematen dira baduzu ere ezin duzu, edo sistemak ez zoken hori ematen. Beraz, nik uste dut, zabaldu egin behar dela ez da bai da, eta ez pentsatu e, bateratzea dela zure aurra aparkatzeko toki bat baizik eta lana antolatzeko moduan, izan berduzu duzu eskatasuna aukeratzeko ze, motatuko amatasuna nahi duzu eta aitatasuna nahi duzu. Ze asko hitz egiten dugu bateratzeaz, baina hemen E, erantzun kidetasuna egin berko genuke, gizonak eta e, gizartearen erantzun kidetasuna aurrak denonak baitira. Eta azkenean, kontzileazioa, hau da, emakumeak e, gure aurrez e, zaintzea batez ere, horrek, hau da, politika arloan, hau da, emakume geienak, hogeita e, marbera urte artean, politikak kanpo daude bere semearabak zentzen ari delako edo aurrera egiten dugu edo ezin badute aukeratu hauda edo a, urte bategi geroago sartu nahi badute eta ez bat bere karrera profesionala galdu nahi, edo gertatzen den guztia galdune, nahi, mm, noiz galditzen zara zure aurra zainten, ez ba gara gai e sistema hau artikulatzeko, emakumeak izango gara, egongo gara desberdintasunean arlo guztietan. <reanya> <reanya> pues yo yeah, no, una cosa, eh, mientras eh, se piensa... Todo esto no, no Mi punto de vista es que nos lleva seguramente otro debate y es ezin da, batera ezin da, amatasunarekin edo Hau da, zein puntutara ama dedikatu politikara, politika e, dagoen moduan. Eta zen puntutara gizonak izan daitezke erantzu leak. Hau da, hau dena posible izateko beharrezkoa da aldaketa errotiko bat antolakuntza politikoan. Hau da, e, ordutegi arrazu nagarri batzuk egoteko. ba, iera bat adoz nago, eta gainea, beste, e, hau da, e, bilera bajartzen jartzen da erratzaldeko zeietan, eta horrela ezin da, eta politikan ere gauza berak gelditzen da, gertatzen da, ari beba jartzeko. Nengo gunan, proposatzen ari ziren, batzorde bajartzea, e, festa egunetan, udal batza aldatzen dute, egun batetik bestera konten hartu gabe eskola eh, oporrak horrek presente konbarko lukete. Eta beste xetasun asko bezala, ordutegia maite zinak egoten baitira. Hau da, zen bodutan antulatzen gara. Zen nik uste du politikan, nik uste dut ez gara ere eraginkorrak. Eta baita ere, espazioak, presatu barritugu aurrak, jarduaren parte izateko, nik nereak e, e, ekitzaldieta era, bilera eta manditut, ze ez nuen non utzi. Batzuk onartzen dute, beste batzuk aizki begiratzen dizute, eta nik ez dut zertan utzi, ezaket non utzi nere umeak eta usten baditut, ez nago beraiekin. Eta nik behar bada, nik egiten dudana bererekin partekatu nahi dut, bera sartzen gara politika. Eta mundu guztientzako tokiak sortu. Uste dut emakumeen papera politikan pasatzen da politika egiteko modutik. Nik uste dut horrek izan behar duela modua hau da. Gu emakumeak aldetik horri eh, lagundu behar dugu. Eta erantzuleak era egiteko. Eskimoik ez ere gure guk horretan lagundu behar dugu. Eta politika popularizatu behar dugu. Hau da, mundu guztiak politikara sartzeko aukera izan dezan. Eta politika tradizional aldatu. Nik beste galdera badut. Zuk esan duzu pertsona guztiak politikara dedikatzeko modua jarri behar nahi badute, noski ze gertatzen da. Ze pertsonak e, sarretezke politika publikoan, ba, bueno, funtzio publikoan egiten dutelako, edo lan itzarmenak babesten dutelako, eta lanera itzultzea usten dietelako. Baina, gaur egun, temporaltasuna asko eta prekaritatea asko e, azten ari da eta emakumei asko ere gehiago eragiten die. Hau da, eragotzi egiten zaie lanpostu bat izatea e, politikan. Ze horrek behartuko lituzke profesionalizatzea politikari gisa. Ze ezin dute bere lanpostura itzuli. Nik ere mai gaina jarri nahi dut lan dimentsioaren e, papera emakumeen ganduelako eragina. Hau da, prekarizazio haundia dagoelako. Hau da, nahi dutenean parte hartzeko. Bai, dauden aparte e, emakumeak, bai, horrela egiteko. Egia esan, emakumeak orain arte, e, oztopak besterik ez ditugu. Ze gu ditugun zifrekin, gizune baina gutxiago irabazten dugu, plegu prekarionak ditugu, e, aurra bat ditugu, konziliazioa, ez da osoa, egitura politiko eta instituzionalak, kosta egiten zaigu asko, gure egiteko moduagatik boterea gizonek e, eskuratzen eskuratzen dutelako eta kuotak dituzten legeen ondorioz emakumeak Euneko berogita marrekoa zerren gaudelako. Nik uste du presentzia handiagoa dugula. Eta kuoten eh, ez, ez dut inor zelantzak jarri ze ez da bai dago. Ze alderri batzuk ez dut ikusten. Beraz kuotak behar dira egon behar dugun tokian egoteko. Ea desagertzen diren noiz bat, baina nik uste dut ez da bai dori dela. Toki guztietan egon behar dutela. Antolakuntza guztietan, alderri politikoetan eta sindikatuetan. Ze, esaten dugunean, nor den boteraren irudia, gu modu horretan egon behar dugu. Eta, ados nago, zailtasun gehiago daude, une honetan ni funtzionario naiz eta horregatik, ba, dut egoera hobea, bueno, baina, alderdi honekin guztiekin, emakumeak lamundua sartzea, egoera okerragoa dago, baina horrek emakoneguke, beste ez baterako, baita ere, eredu honek balio digu egite bat menderako, guk gauden eredu sozial horrek balio digu. Hau da, ja, jotze eta sabat balin bat dugu direnak, eta behar dugu aurrak behar ditugu eta jendea etorkizunerako. Ze etorkizunak ere ekarriko digu eh, antolatzeko beharra non bertxonak beharko ditugu. Hau da, gizarte segurantzeko kontestazioarekin norbaitek lan egin godu. Ni, bueno, zarra ere izan izatera eritxe nahi dut, hau da, jubilazioa kobratzeko. Tambien tenemos que dar una vuelta al modelo, y yo, también estoy konbentzitu. Bat eman behar diogu, konbentzitu behar dugu, bueno, tres nabatzu behar dira emakumeak egoteko, baita Administrazio Kontseiluetan, badago Europar araudi bat, ze derri gorre nahi dugu, e, kuotak egoteko, ze honek mundua aldatzen ari da. Emako behar aldaketak gertatzen dira. Ze azkenean gure arazoak ikusten ditugu eta aldatu nahi dugu eta egokitu nahi dugu beste eredu batera. Baina ez dugu balio ez emakumei ez gizonei. Eta guk ereki behar dugu estereotipo berriak non ondo eta gustora sentitzeko. Beraz, gauza asko ditugu egiteko. Pero en cualquier caso, yo no quiero dejar una nota pesimista. El hecho pesimista bat utzi nahi. E, gaur egun hemen ez hemen planak izatea eta proposamenak izatea, eta eh, ez izatea oso zeinu positiboa da. Ze ez pentsa, ez pentsa horrela egin etik. Ze indarkeriaren bidea hori ez dago, ez da publikoan. Naiz eta harri-garria iruditu. Bera, urste dut dizartegisa, errekorrido handia dugula, baina gauz asko ditugula egiteko, eta guazen gelditzea, ohar positibo batekin. Hau da, e, astertu zer egin dugun aurrera. Bueno, bai, irtzen mazaizue, minutu batean bukatuko dugu. Hori da, bukatu behar genuen behatzetan. Ezan e, edu, bueno, batetik eskerrak eman nola ez, hemen egon zeraten guztioi, e, guztiz aberazgarria izan da, eta beratxa, hemen izan dugune ez da eta maigaineratu dira, gai asko, e, ba, luze, e, e, zera, aztertu edo, ez, ez daitezkenak. Si mm, os quiero rekorda, bueno, en primer lugar, que esto... Bueno, topaketa hauek egiten dira gu eh, Donostiako bueno, iriburu, Europako hiriburua gara eta urrengoa izango da gubernantzek e, eh, antolatua termoren lanketzarekin eta eh, laboral kutxarekin e, ogoita izango da pilen ogoita sortzian izango da eta garrantzi handiko gai bat izango da e, tratado de libre komerzio delakoa, esatu batuen eta europaren artekoa eta gai ah, oso importante izango da e, eh, prozesua gatik lan hau landuko batez izango dituen ondorioen gurekin izango dugu Miguel Zeballos baron eta bera da gabineteko burua Europar batzordean eta Petros Madroidriz egongo da bera Nuxateloko Suizako irakaslea. E, Apriliaren sortzian, arrazaldeko zazpitan. Ez galdu, agur, tazkerkaz.